Kontsumo arduratsuaren alde egitea da kutxa ekoguneak eta emausek sustatzen duten ekobira azoka ibiltariaren helburua. Eta bere ibilbideari Donostian ekin ostean, zapatuan arrasaten egin zuen geldialdia. Horrela, Biteri plazan egin zen azokan, alde batetik produktu ekologikoak erosi zitezkeen, eta bestetik, energia berriztagarriarekin lan egiten duten enpresak ezagutzeko aukera ere izan zen. Guztira, 16 postu egon ziren, tartean, bigarren eskuko materiala saltzen zutenak, artizauak, baserritarrak eta kontsumo talde bat. Leintz Gatzagako museoak ere izan zuen bere erakusleioa. Danak bateratuta, nahi dugu egotea representazio pixka bat, kontsumo arduratsuago bat egiteko eta zientzia edo teknologia aldetikan, enpresa lan egiten dutenak energia berriztagarriakin, gerturatzeko edozeini, ulerkorragoa egiteko eta ikusteko ze beste posibilitate daude. Aurrei zuzendutako tailerrak ere izan ziren, eta baita enkante berezi bat ere. Pertsona ezagunen objektuak jarri zituzten enkantera, adibidez Eba Arginanok sinatutako txanoa eta Imar Zubeldiaren maiota. Enkantean jasotako dirua Emaus Internazionalak Afrikan duen proiektu batera bideratuko da. Antolatzaileak pozik azaldu ziren izan zuten harrerarekin. Eta esan primeran geratu da, jendea kontentu dago eta mugimendua egoten ari da. Egia esan kontentu. Antolatzaileak pozik eta baita bertara hurbildutako jentea eta saltzaile eta enpresetako kideak ere. Gustora, gauza edarra daz. Bai, guk ere hundo, pekatu hartu dugu, poltsan. Zer osiozu? Pastel basko ere hori, bai. Pastela ikusten dozuna eta interesant? Bai, ogixa eta dana dau, berdurak eta dana, bai. Enpresak eta be badau, solan jasangarritasunarekin eta lotuta. Umiandakoan, marrazkiak eta gauza bai eta felice politxa dau. Halako gauzakin bar diezela? Zaitu hau. Bai. Anillo, pulseras, collares... Eraztunak, eskumuturrekoak, lepokoak, horrelako kaxak ditugu salgai. ¿Y la gente ya se anima a comprar luego? Jende animatu da eta badabil. Nik uste baino, jente gehiago aurreratura, azoka ontara, eta goiza bastante politxo doia, ezta? Azkenean guk ekarri gauen, izan da, gure enpresan zerbitzuak eta apur bat energia berriztagarriakin eta jasangarritasunarekin daukogun zerbitzuak eta produktuak erakusteko estana jarri dugu, eta, entia hurbiltzen da eta eskatzen dago esplikazioak emuteko. Ekobira azoka ibiltariaren hurrengo geldiunea Zarautzen izango da, hilaren 23an. Azarora arte, bi astero Gipuzkoako herri batean izango dira, abuztuan izan ezik, atseden hartuko dute eta.